Aucha.info. Gaur Nafarroan bestela batxilotu egon dira, martxoak 17ko ikasle grebaren arira. Horietatik bi sakanako biztanleak dira, hirugarrena iruindarra eta laugarrena burlatakoa. Atxiloketa hauek Polizia Nazionalak egin ditu, eta dagoeneko ikasleak aske daude. Publikoki salatu nahi dugu ikasle mugimenduaren aurka ematen ari den errepresio estrategia. Atxiloketa hauekin, Espainiar Poliziak berriz ere, beldurra tresna errepresibo moduan erabili du, ikasleria isilarazi eta desaktibatzeko helburuarekin. Gaur, beste lau ikasle atxilotu dituzte Nafarroan, baina ezin dugu ahaztu grebaren egunean bertan beste hiru ikasle atxilotu zituztela Iruñean, eta beste 9 Gasteizen. Horri ere, gehitu behar zaio, orain dela ilabete bat, Iruñeko udaltzaingoak emandako beste sarekada batean atxilotutako 5 ikasleak. Osotara, Nafarroan 13 izan dira atxilotutako ikasleak, beste 9 Gasteizen eta 2 inputatu. Argi daukagu, azkeneko urteetan, ikasle mugimenduak erakutsitako indarra, determinazioa eta ilusioa kriminalizatu nahi dutela. Eraso hauen aurrean, inoiz baino zenago esan nahi dugu ikasle borrokak ez duela etenik. Hortaz, gaurkoan ere, atxilotuei babesa ematearren, jasaten ari garen errepresioa salatzeko eta isilik nahi gaituztenen aurrean borrokan jarraituko dugula adierazteko elkartu gara. Aucha.info.